Bermeo, Bizkaiko Busturialdean kokatzen den herria da. Bere itsas kulturagatik da ezaguna besteak beste eta 17.000 biztanle inguru ditu. Gaur, hitz eta pizzarituko gara Bermeoko euskararen inguru. Kaixo Mikel, kaixo Maider, zer mozadete? Ondo! Prest jolaserako? Bai. Ba ongi etorri hitz eta pitz lehiaketara. Gaurkoan euskararen inguruan arituko gara eta zuen herriko euskararen inguruan, Bermeoko euskararen inguruan. Prest? Bai. Ba, entzun adi. 3 galdera egingo dizkizuet. Lehenengo biek puntu bana balioko dute, baina azken galdera urrezko galdera izango da. Beraz, 2 puntu balioko ditu. Ulertuta? Bai. Oso ondo. Nik galderak botatzean, galderaren erantzuna dakizuela uste baduzue, kutxagailua jo ahalik eta azkarren. Ea, nola egiten duzue? Bale, oso ondo. Ba, orain bai, goazen lehiaketarekin hastera. Prest? Bai. Ba, gaitezen lehenengo galderarekin. Zer esan nahi du aborrotza hitzak Bermeon? Zarata handia, itsasontzietako sarea edo marmita? Itsasontzietako sarea. Ez da zuzena, errebotea, Maider? Zarata handia edo marmita? Zarata handia? Zuzena, aborrotza hitzak zarata handia esan nahi du Bermeon. Eta begira, horrela erabili dezakegu. Kaixo, Xabi! Aizu, haze aborrotza, ez? Bai, Baleko tabernan eraikuntza lanetan ari dira. Hobi dugu beste leku batera joan elkarrentzuta nahi badugu. Ea ba, Maiderrek puntu bat lortu du eta Mikelek oraindik ez, baina goazen bigarren galderarekin. Amaitu esaera zarra. Begi guztisek bardin ikusten dabe, handiak dira edo ez dabe bardin ikusten. Ez dabe bardin ikusten. Zuzena! Honela dio esaerak. Begi guztisek ez dabe bardin ikusten eta hau noiz erabiltzen da? Ba, ondokoaren gustu desberdinak dituztenean erabiltzen da. Ikustezagun adibide bat, aurrera, bikiak! Gustatzen zaizu nire marrazkia? Kolore gorriz marrotu duzu kamiseta? Nik urdinez marrotu dioz politago da. Aizu, begi guztisek ez da bardin ikusten, Nik nahiago dut gorria? Ados, miaz esarratu. Ikustezagun nola dauden markagailuak. Maiderrek puntu bat eta Mikelek beste bat. Orain urrezko galdera dator, beraz, gogoratu. 2 puntu balio ditu. Goazen, zer esan nahi du bihotzalo eukitxiak? Norbait hil egin dela, norbait oraindik ez dela guztiz iratzarri esnatu, edo norbaitek logura handia duela. Maider? Norbait oraindik ez dela guztiz izartu. Zuzena! Oso ondo! Lo egin eta gero, denbora bat behar izaten dugu guztiz iratzartzeko. Eta horrelakoetan erabiltzen da bihotzalo eukitxiaren esamoldea. Entzun izan duzu inoiz? Bai. Maiderrek bai eta Mikelek ez. Ba begira, horrela erabiltzen dute bikiek. Barkatu, eran dator. Niretzen gaioak ez dizko. Nabaritzen da bai, azten lo horpeia daukazuna. Bihotzalo daukatu rendik. Tira, hartu kafe animea gehiago beharko duzuta. Honen bestez puntu gehien irabazi duen lehiakidea, Maider izan da, zorionak. Baina eskerrik asko bioi primeran aritu zarete. Gustora? Bai. Bai, ba begira, azken mesedetxo bat eskatuko dizuet. Kaxa honetan zuen euskarazko hitz gustukoenak batu nahi ditut. Beraz, bertan papeltxo bat daukazue, idatziko duzue bertan zuen gustukoena? Bai. Bai, idatzi. Listo? Bai. Ea, Mikel, lehenengo zurekin zer idatzi duzu? Abile. Abile, bale, zuek bezala, ez? Jarri hementxe. Eta Maider, zuk zer idatzi duzu? Alabatzi. Alabatzi. Hori zer da? Neska. Bale, neska bermeotarrez. Bai. Ba, mimo handiz gordeko ditut, hemen txotziko ditut. Mi esker, Mikel, eta Maider. Gustura gonzalete? Bai.